Zazpi egun atera, desalojo bat ematen Andoainen. Nolako abisurik gabe, bertan bizitzen ari ziren, du etorkin kanporatuak izan ziren. Etxe huts batetik, jabea eta polizia agertu ziren, ez ordea, agindu judiziala. Orain, Morazakaleko lehen zenbakiko bizilagunen gainean dago kaleratze arriskua. Bertan, 50 pertsona inguru bizi dira, eta 9 hilabete dira mazate bertan. Azoko prentsa aurrekoan azaldu zen bezala, orain dela bi egun sartu ziren, hainbat ertzain Morazakaleko kaleko etxean inolako azalpenik eman gabe. Agindu judizialik gabe eta bat plaka zenbakia gainean ez dutela. Hasieratik, barruan lotan zegoen jendea kolpekatu zuten zauri larriak eraginez. 3 pertsona atxilotuak izan ziren, eta kalean bizilagunei egoera saltzen ari zirenei mordaza legea erabiliz isuna ezarri zieten. Gauean, ertzainak berriro bueltatu ziren, beste 4 pertsona atxilotu zituzten, eta gainontzekoei ez zieten etxea sartzen uzten. Naiz eta bertso ofizialak 6 polizia zauritu zirela esan eta atxilotu zutenetariko bati errua bota autoritateari erasotzeagatik, han gaudenok ez duen polizia zauritu diko. Horregatik, zur gaude erasoa provokatuak izan zirela, aurretik ezagutzen zituzten gazteak atxilotua izateko. Instituzioen jarrea arduragabea ez da batera arraroa Morazakalean bizi diren kidentzat. Administratiboki erregularizatu gabeko pertsonek zaitasunak baino ez dituzte aurkitzen Donostian. Baina lana eta bai, txibizitza aurkitzea arantzazpeteriko bidea da gazte hauentzat. Batez ere, bi gauzak polizaren gandik iesean egin behar dituzterako. Umeen kasuan, arduragabeko zentruetan sartzen dituzte 18 urte bete arte. Behin 18 urte dituztela, egun horretan bertan, zentruetik kaleratuak izaten dira. Nora joan ez dutela. Egoera honetan, dirurik gabe daudela, 120 euro balio duen pasaportea ordaindu behar dute. 3 hilabete itxaron behar dituzte erroldatzeko, eta lortu ez gero beste 3 hilabete osasun txartela ateratzeko. Bitartean, kalean bizi behar dira Donostiako udalak duen albergo bakarrak 3 hilabetetan 3 pasatzea, baina ez baitie ahalbidetzen. Gazteek izaten duten desira, Karitasek duen gaueko zentroan sartzea izaten da, baina zerrendan lehenak egoteko normalean 7-8 hilabete itxaron behar dituzte kalean. Instituzioko baliabide bat izateko urteak inguru egon behar dira kalean bizi izan. Alde batetik, legalki paperak lortzeko Donostian 3 urte bizitzan direla frogatu behar dute, eta bestetik diru sarrera minimo batzuk dituen urte beteko lan kontratu bat aurkeztu. Aipatu behar da, askotan oso zaila izaten dela kontratu hau lortzea. Enpresarioek gutxitan itxaroten baita dute 3 hilabete gazteak paperak aurkezten dituenetik ematen dizkioten arte. Bitarte honetan, ezin dira kalean bizi. Bitarte honetan ezin dira eskalean bizi ezta utzik dauden etxe bizitzak okupatu ere. Beraz, leku batetik bestera mugitzen ibili behar dira Polizia Nazionalen mehatxuetatik ihes egiten. Polizia Nazionalaren lana erregularizatu gabeko migrantei jarraitzea da, hauek kanporatzeko helburua edukiz. Ertzantzak eta munizipalek bestalde, etorkinak espazio publikoetan etengabe kontrolatzen dituzte, hauek jarraituz, arakatuz eta mehatxatuz. Lanaren nolakotasunari begira, esan beharra dugu enpresariek egora hontaz jakitun bere interesen alde erabiltzen dutela urtero 2 euro orduko praktikazko kontratuak sortuz. Zailtasun hauetaz gain, lana lortu arren, pertsona hauentzat etxe bizitzaren egoera zaila izaten jarraitzen du. Naiz eta dirua izan etxeak alokatzen dituzten jabeek ez baitute etorkinekin harremanetan egon nahi. Egoera honen aurrean, instituzioek defendatzen dituzten arauak errespetatu ditzaten, Morazakaleko bizilagunek Donostiako borroka sozial ezberdinetako kide eta abokatuen laguntzaz ateak handadu ziztea erabaki dute. Horretaz gain, gazte hauek eskubideak ate ondoan jarri dituzte berriro ere. Polizia etortzen den aldi bakoitzean lurrera botatzen baitituzte berain eskubideak azaltzen diren horriak. Orain dela astebete, udaletxeak bi teknikari bidali zituen etxera poliziarekin batera. Haurek inorako agindurik gabe sartu ziren etxera, osasuna izaki bezala erabiliz. Gutako asko egon gara barruan, eta esan beharra dago etxeko toki batzuk gaizki egon arren azken boladan etxeko barrualdea asko betu dela. Eta poliki, gauzako betzeko benetako saiakera handia egiten ari direla. Alkateak dio, eraikinaren jabei erantzun bat eskatuko diela, baina badakigu momentu honetan hau ezinezkoa dela. Jabe hauen artean, Juan Ramón Reparaz eta Luis de Miguel baitaute, Gurtel eta Panama kasuekin, ez duki lotuak egonda Gipuzkoako aldunderik milioiak zor dizkieten gizonak. Donostiak geroz eta gehiago hartzen du atrakzio parke baten itxura. Aberatsak protagonista direla, sarrera erosteko dirurik ez dutenek kanpoan geratzen dira.
hotelak eta piso turistikoak etengabe irekitzen diren heinean, udaleko albergek hiru hilean behin hiru gau jarraian pasatzeko aukera baino ez dite eskaintzen kalean diren gelditzen direnei. Molazako bizilagunen duintasunaren defentsan, elkartasunaren bitartez baino ezin ditugu zapalkutza gainditu. Eskerrik asko. Hace una semana desalojaron una casa ocupada en Andoaina, sin ningún tipo de aviso.